Oso positiboki baloratzen dugu, larun batean bertan agertu ziren norbanako, milaka norbanakoekin, bai Baionan eta bai Bilbon. Iruditzen zaigu azkeneko 2 urte edo azkeneko denboraldi honetan konsenso handi horren irudikapena izan zela. Pixkanaka, bai talde politiko, area sindikal osoa eta eragiletza sozial ezberdinak egiten dijoaz horrelako aldarrietara, eta nik uste larun bateko manifestazioan hori ikusi zela, genezkan espektatibak bete ziren, eta uste dugu aurrerantzean lagunduko duen mobilizazio bat izan dela. Egia da, azkeneko denbora hitz egiten ari gerala, etxeratzeko prozesu horretan badaudela lehentasunezko gai batzuk, urrunketarekin lehenbailen bukatu beharko litzakela uste dugu. Azken urtean, Sánchezen gobernua indarrean jarri zenetikan, gerturak eta txiki batzuk eman dira inoiz ez Euskal Herrira. Uste dugu bideo hortan sakondu behar duela Espainiar gobernuak, batez ere asteburu milaka pertsona errepidean egoten direlako horrek dituen arrisku guztiekin, koste ekonomiko guztiarekin, horrek suposatzen den sufrikario guztiarekin. Eta bigarrena esango genuke, larriki preso gaixoak bizi duten egoerarekin bukatzea. Azkenean, larriki gaixoetaz ari geranean, ari gera gaixotasun degeneratibo edo senda ezinetaz, aldarrikatzen duguna da azkenean gaixotasuna hartatzeko eskubidea daukatela, gaixotasunari aurre egiteko eskubidea, eta hortarako konfiantzazko mediku bat, ingurukoen beharra dagola, eta kartzela eta gaixotasun baten hartatzea ez doaz bat, eta beraz, bi gai horiek batez ere, urgentzia aldatu beharko direla uste dugu. Iruditzen zaigu hor bide bat badaukala, bide bat egina baduela. Orain ikusi beharko duguna da ea borondatea duen bide hori egiteko. Eta guri tokatzen zaiguna uste dugu dela, bai autonomia erkidegotik zein Nafarroatik eraiki diren konsensu ezberdin horiek aktibatzea eta bide hori hartzeko bultzatzaile izatea, eta guk uste dugu bai arlo politiko, sindikal zein sozialean norabide berdinean lanean jarri behar gerala, Madriden eragin ahal izateko eta aldaketa horiek lehenbailen etortzeko. Egia da, jendartean oso nabaria dela, bai autonomia erkidego zein Nafarroan, Euskal Herrian badagoela horren aldaketaren aldeko posizio, iritzi eta konsenso zabal bat. Egia da, Madriden eta Espainia mailan ez dela berdina, oso desberdina direla bi egoerak, eta tokatzen zaiguna orain da, gure ustez, konsenso hori zabaltzea. Orain Madriden osatu den gobernuan ere bai, badaude gehiengo batzuk bide horretan lagungarri izan daitezkenak, eta horiek horretan bultzatu behar dugu, horiek ere eraginkorri izateko, eta bada denon artean landu beharreko bide bat. Eta hortarako bai uste duguna da, bai Nafarroan zein autonomia erkidegoko Madrideko kongresuan lanean dauden talde politiko ezberdinek beraien lehentasunen gai bezala hartu behar dutela Madriden lehentasunezko gai bat izateko. Iruditzen zaigu Madriden osatu den gobernu honek ekin behar diola lan honi, gure buruari galdetzen diogu orain ez baldin bada noiz izango den. Iruditzen zaigulako benetan orain ez baldin badu dagoen gobernu honek benetako aldaketa integral bat ematen presoen gaiari, ea nork eta noiz emango dion, ez? Eta horretarako uste dugu tokatzen zaiguna da aktibo egotea, elkarrekin lan egitea, eta benetan aldaketa hori etortzeko bultzatzea.